Kaixo, gure Google kontuan pasahitza nola aldatu azalduko dugu. Tarteka aldatzea komeni da, segurtasun neurria direla eta, edo noizbait zerbait arraroaz ohartzen bagara, hobe dugu pasahitza aldatzea. Nola egingo dugu hori? Hemen sartuta zeudetela Googleen, Gmailen adibidez, klik egin perfileko ikurrean, kudeatu Google kontua, ezkerrean segurutasuna, eta hemen saioa hastea pasahitza daukagu. Hemen pasahitza daukaguna, orain arte izan duguna jarriko dugu, eta hemen 2 aldiz pasahitza berria. Komeni da, maiuskula, minuskula, ikurren bat edo zenbakiren bat sartzea. Eta 2 aldiz berdina jarri ondoren aldatu pasahitza. Hurren arte.